Gu, 6. mailako bi neska mutil gara, ni Patrizia naiz, Eta ni Aitor naiz. eta gure irakasleak emandako Erosi Consumer aldizkaritik berri bat laburtu eta zuei kontatzea erabaki dugu. Gure berria, komuniko zulea sakarrontzi bihurtzen denean da. Toallatxoak, lisibak, pinturak eta horrelako gauzak ez dira komunetik behera bota behar. Ez dira zulotik behar, komuneko zulotik behar, ze asko ingurumenari asko kalte egiten du. Eta orain komunetik behera bota behar ez diren gauzen zerrenda bat egingo dizuegu. Higiene pertsonala ez da behar bota, Sendagaiak eta kosmetikoak, pinturak eta disolbagarriak, zaboiak eta garbigarriak, zaborrak zehaztekoak, landare olio erabilgarriak, elikadura gantzak eta autoen olioak, pestizidak eta intsektizidak, eta edatzeko urak, area eta beste gatz batzuk. eta honekin amaitu da gure laburpena.